esperientzia handiko musikarixa da Unai Azkarate. 80ko hamarkadatik dabil, alde batetik bestera, bere musika eta gitarriekin leku banak alaitzen. Gaur egun Azkaiter Pelos proiektuekin dabil, eta diskua atara barri daue, batera egan. A ber se kontaien dozkun. Eskerrik asko gurekin egotearen. Bai. Zu urte asko zeiaz musikan munduan sartuta, baina egisa da, denbora pasau dela zure azkenengo lan propioa argitaratu zebenetik. Zer moduzkoa izan da berriro makina izadana engrasau eta estudioan sartzea? Bueno, pues denpori eruaten dozku. Denpori eruaten dozku eta hori izan da arrazoietako bat. Azkaiter Pelosen azkenengo diskotik o abesti sorguntzetatik, zuk esan duzu moduan, denbora asko pasau da. Eta, bueno, Azkaiter Pelos moduan aurreko bi diskotatik aparte, Baby Bluesekin etara ginuan 2014an, abesti sorta bat, disko formatuan, eta, bueno, badago Spotifyen eta, baina 10 urte pasau dide, bai, 10 urte. Eta gauza asko pasau dide, tartian. Bueno, kostau itxen die gauzak, eta 10 urte honetxetan, semea eta labia jaio, nire gaitxabe hiltzan, 10 urte honetxetan nire hariman gauza asko aldatu die, bai. Horren bere egingo eben, ez, musikaiak orduan? Bai. Ez dakit, esan, heldutu edo, bueno. Eta gero bai, egisa da, disko hau grabatzen egon gazen enean eta etaratzen ebili gazen enean, ez ditugula kontzertuak alde batera laga, ez ditugula gure klasiak alde batera laga, gure ikasketak eta gure lanbideak ez ditugula alde batera laga, orduan horrek bez zaildu itzen dago, ez? 6 musikaren arteko talde baten proiektua aurrera irtetzea, ez? Baina, bueno, ontsen da momentua, bai. Ez? Zer duzu, 6 zarei, tropa eharra. Bai. Tripulazio. Bai, ez? Eharra, bai. Zaila izango da juntaitia danoek eta aurrera atelako proiektu bat. Bai. Baina, bueno, egisa dauzkogula bi gako batera egan diskua aurrera irtetzeko, ez? Batera itxen dugu lana, konpromisua hartzen dugu, eta bi gako horrek die alde batetik zeiro gazela irakasleak, hori da bat, irakaskuntza dedikatzen gara, eta horrega itxik asteburutan, horrega itxik kontzertuak emoteko aukera daukagu eta denbora, eta ensaiatzeko eta proiektu honi indarra emoteko bebai, daukagu hor tartia, ez? Eta orduan, konpromisua eta irakasle izatea, eta gero beste bat da 6 musikari honetxetatik, 6 pertsona honetxetatik, 4 edo 5 bentsat musika dedikatzen dira. Musika klasiak emoten, musikako proiektuak aurrera eruaten, eta baita doku Aitzol Mujika adibidez, bera musika irakasle izatetik aparte eta irakasle izatetik aparte soinu teknikari badala baita, ez? Orduan horrek emoten dutza, soinua zaintzeko beste plus bat, ez? Bueno, gaina, diskuan oso gai ezberdinak jorratu dituzue disko honetan. Zer gure ezin munduai kontau edo zer gure ezin munduai kantau diskonekin? Bueno, pues, alde batetik, batera egan diskoan izenak esaten daren moduan, ez? Elkartzian aldeko apostu bada, batasun baten aldeko apostu bada, lagun artekotasunean eta, bueno, harremanei buruzko letrak da, diskoan. Uste dut hori bebai lehengo aldixa ez, baina gure disko desberdinetan heldutu ez dakit, baina denbora eta esperientziak emoten duzku harremanak gozatzeko gogo bat, ez? Eta jendiakin konfiantzia aukitzeko interes bat eta gogo bat baitxa, konfiantzan pedagogia, batera gauzak eitxian eta delegatzean onurak eta talde lanan
indarra, ez? Talde lana, elkarlana, eta bai. Horri buruz itxen dugu berba pixkat. Gero badago, gaixotasunei buruz beba itxen dugu berba. Moen Bergara, adibidez, Bergarako kantzerran sensibilizazio taldean txako egindako abesti bada. Badare gauza autobiografikoak baitxa. Aizean dabil erantzuna hor da, Xabi Paia bertsola isak euskeratu dau Bob Dylanen poesia eta letrak, eta hor be badauko gerran kontrako aldarrixak, ez? Eta ze garrantzitsua egin gaur egun. Eta gero maitasuna be badago, maitasuna eta harremanei buruz itxen du berba, bai. Baina, gero edukiadik aparte, zu urte asko zeaz musikan, musika oso diferentia entzungo zen seguramente urte honek danetan. Diskuan bertan nabari dira, erreferentziak, bersinuak. Badako erreferente horik Unai Azgaratek? Bai. Gu influentzia barik eta referente barik ez gabizi, ez? Gu hor dauzko makuluak eta hor apoiatzen ga, eta gustatzen jau esatia, ez? Xabi Paian Bob Dylanen 100 abesti euskeraz hori liburu hartu ginen, eta hortik eta dago aizean dabil erantzuna, baina Xabi Paiaz gain, hemen diskuan barrualdia diseinatzeko, Beastie Boysen Licensed to Ill diskuan oinarritu izan ga, ez? Eta hor dago baita You have to ride for your right to party, asko gustatzen jauna abesti bat eta urtietan jo izan duguna, eta hori marrazki bidez gustatu jau referentzia hori itxia. Gero, hor dauzkou baitxa, eta bost axola besteak, hori nik euskera itzuli joten Metallican Nothing Else Matters abestixan moldaketa bada. Asko gustatzen jau horre apoiatzea, ez? Gure influentzia horretxetan, eta lehen esan duzu moduan, bagaje honetan, onda momentu bat, hardcorra landu izan duguna, Flaishitek ondokan, atzo abadinoen jotzen zegoan, gure kuadriako lagun taldia, guk blues proiektu bat gabiz baitxa aurrera eruaten, Baby Blues, gabiz apirila musikalerako baitxa gabiz preparatzen beste blues kontzertu bat, asko gustatzen jau, bai. Ez dugu eser sortzen, ez? Sortzen dugu, baina betik kopiau eta pegau bai asko. Bai, koko nahi zaten batzutan. Baina, aparte, zure ibilbidea zigu dauenak, edo zure izauketan dutzunak, badaki etzela geldik egotekua. Hor dago pitin bat nazioartean eta bueltaka ibili izan zarela. Ez dakit esperientzia horreik personal eta artista moduan zela eragin dutzuen gaur egungo Unai ontara jaiteko. Asko. Baina pasatzen dena bai, oin proiektu honekin adibidez, ez dugula literalki hondikan kanpora pausuk eman. Gu Berganan asko gabiz jotzen, horrea itxik prestatzen ditugu repertorio desberdinak, ontsen egonga Erramos Lapatuko ferixan, artizautza ferixan, diskua saltzen, lehenengo aldiz jarri dugu herriko rockeruak edo herriko musikarixen estana, eta arrakastatxo txiki bat izan da, gaur egun diskuak eta gure musikak saltzen ibiltzia, hori izan da larun bat hontan. Eta hori, bai, Europan ibili izan gazenian, Eskozian jotzen edo Irlandan jotzen ibili izan gazenian, horrek gaur egun zer gazen, bai, asko laguntzen dozko, baina gaur egun hemen diskuan portan agertzen gaurra abioi baten gainean, baina, Baiaran joten gabiz, aurkezpen kontzertuak hemen dauzkogu, Arrasaten, Bergaran, hemen dizia. Eta gaina, geldik egon ezin hori ez da bakar guaketan lurraldekotasunera. Proiektu oso ezberdina da nahi bizara, Flaishit, Master Rivers, Baby Blues. Zerako ekarpen gainotzu horrek gaur egun zaren hortara? Bai, sekulakoa. Gure bagajia behor dago eta musikan saiatzen ga, bagaje ero esperientzia hori transmititzen. Hola saiatzen ga taldian. Gero bebai egisa da, lehen esan dugun referentzia horretxetan eta, Master Riverren abesti bat sartu dugu disko hontan, baina beste ukitu batekin, Whistle Irlandarra gehiago berabilitza, igual Master Riverren igual biolinak zeukan garrantzi bat, oin hemen bebai, baina folk giro hortatik pixkatxo bat gustatzen jako asko dinamikak.
eta abestitzak desberdinak izatia bata bestetik. Badago punto rockero bat hemen, funky pixka dago bebai, baina ensalada misto horren barruan badago bebai folka eta musika giro lasaia, blues zahar bat beba dago. Eta gero abioian kontzeptuak eta honek badagian, bidaian poesia hori badauka, eta badago Red Hot Chili Peppersen abesti bat bai, Music is my airplane, Music is my airplane, eta Jamiroquaiek esaten bai, Traveling without moving, geldi egon, ezin horren barruan, baina geldi egotiak bai musikak eramaten dozku alde batetik bestera, eta hori poesia edo ez dakit nola esan. Hor danakin, imaginario horrekin, jolasten dugu disko hontan. Horai eta disko barri atara duzue, baina aurrera begira ze asmokin zabiltzai. Bueno, pues oin dauzkogu aurkezpen kontzertuak, oin apirilean hasten ga. Apirilako geixan Peio Garitanon omenezko gorlako igoeran egongoa. Bizikletan gorlara igo, abituiamentu hon bat egin da bajatu, eta gero seminarisoko karpan kontzertu antolatzen gabiz. Paia janaren ondoren, eta hor hasiko gaz ja, hemen Torrekuako jaixetan bebai egongoa, maiatzak 10an, orduan hori, apirilako gehi, maiatzak 10, gero dauku baitxa ekainak sortixan egongoa arrasaten, eta uztailean boluko jaixetan, eta bueno, ja, batera egan disko hau aurkezten hasikoa. Ongi, aber ondo jasen aurkezuen kontzertuak. Eskerrik asko gurekin igoteren unai. Eskerrik asko Gontzal eta eskerrik asko Goieneko danoi, ekipo danai.